Egunon denari. Egunon Patxi. Zer moduz? Bai, ongi. Jana haldut? Bai, noski. Menua nahi duzu? Ez, menua ez dut nahi. Salda eta kafea bakarrik hartuko ditut. Bai. Arno gorria nahi Bai. duzu? Bai, baso bat mesedez. Bai. Barkatu. Egun zoparik ez dugu. Ez dakit ekarien salada misto bat. Ene, gutxi jaten duzu. Lan egin ondoren, Bai. Tori, entzara mistoa. Bat. Baina maite begira. Oh, Bat bada ensaladan. Barkatu Patxi, beste bat ekarriko dizut. Tori, beste ensalada. Mil esker. Bai. Maite, Bai. Beste zerbait? kafea eta kontua mesedez. Tori Patxi. Kafea eta kontua. Jenkoa. Horrein, euri batek kafean igeri egiten du. Kokoteraino nago, Egun sorterik ez duzu. Bai. Kafea eta patxarana oparituko dut. Eskerrik asko.